tardes, bienvenidos y bienvenidas a la rueda. Arratsaldeon, ongi etorri prentsaurreko honetara. Talaso da gaurko filma, saio ofizialekoa. Eta filmaz hitz egiteko ekoizlea daukagu bertan. Silvi Pilat eta zuzendaria Guillaume Niclou. Esan didate Michel Houellebecq hemen dagoela, Donostian, oso pozik dagoela, baina inoiz ez dituela prentsa aurrekoak ematen ez hemen ez beste inon, eta beraz ez dela etorriko. Bueno, hasingo gara, besterik gabe. Arratsaldeon, hasteko zorionak filmarengatik, izugarri gustatu zaizkit, aurrekoak ere gustatu zitzaizkidan, beraz ez dute sustekorik hartu. Baina formatuak harritu egin nau, badakigu fikzioa dela, baina ia dokumental bat irudi ez egoerengatik. Baina baizik eta aitorek beraien paper propioak edo protagonista pertsonaia propioak egiten dituztelako, eta jakin nahi nuke horrek nola funtzionatu duen eta nola izan da zuzendari lanak egitea. Lehengo egoeretara itzultzen zarete, ala improvisatzen uduzten diezu, besterik gabe. Bai, itzulpen egongo da, ezta? Bai, badauzkatzu ez, kaskoa badauzkatzu, bai? Bai, behartuta sentitu naiz horrelako film batean, parte batean behintzat, aurrekoen jarraipena delako, pixka bat airean ustera, ezta? Oinarri bat badago idatzita, horrelako dokumentu bat, teleberri modukoa, eta nahasketa bat dago, sekuentzia batzuk daude, elkarrizketa batzuk. Egia da, formatua hibrido xamarra dela. Beraz, dokumentu bat badago, idatzita, baina gero, filmaketan txertatu nahi dudan guztia, Gerardekin, Michelekin hitz egin eta gero, hori neronentzat gordetzen dut. Gero, aktoreek ere proposamenak egiten dituzte eszena bakoitzean. Eta urrunago iristen gara aurre ikusi baino. Zenbaitetan kontrakoa ere gerta daiteke, gehiago espero dezakegu hasiera batean. Beraz, malgutasunez jokatu behar dugu, jokatzen dugu. Zergatik? Garapen natural bat gertatzen delako filmaketan zehar. Eta horrela, istriputxo guztiak txertatu ditzaket, filma elikatuko duten oie guztiak txertatu ditzaket. Pasadizoak, intriga horiek, mikrointrigak ere bai, pertsonaia egin dagozkienak. Baina horrelako pelikulen, horrelako filmen bitxikerian da, aktoreak babestu egin daitezkela, benburuan babestu indezaketela, fikzioa delako, baina proposamen hau konplexua da, zeren eta zerbait gertatzen denean, beraiek izango dira erreakzionatzen dutenak, beraien izaera edo aterako da. Beraz, alde batetik modu naturalean jokatzen dute, baina fikzio baten barruan eta horrela lortzen da, askoz naturalagoak izatea. Dokumental batean, baino naturalago, zergatik azkenean fikzio horren atzean gorde daitezkeelako. Bada beste zerbait ere. Nik filmaketan zehar asko hitz egiten dut berarekin, erreplikak ematen dizkiet filmaketan zehar. Zenbaitetan, zerbaitetik abiatuta lan egin behar dute, baino horri buruz aldez aurretik hausnartu gabe. Horregatikan oso egiazkoa da horrateratzen dena.
Jegari norbaitek testua irakurri egiten dio, eta belarri irakurtzen dio, eta hori lehen ere eginda geneukan. Beraz, hor badago nasketa bat. Michelek berriz, eskolan bezala ikasten du testua. Ikasle batek bezala. Asko kezkatzen du ondo ezagutzea testua. Jegak justu kontrakoa da. Jegak handago, han egon behar duelako une horretan, eta 2 segundu lehenago gertatu denak ez dauka garrantzirik. Beraz, bi iturri erabat ezberdinak dira, baina elkartzen direnean sortu egiten dute. Tandem oso bitxia da, eta nik oso ondo pasatzen dut horrelako izaera hain ezberdinak bat egin daulkitzea, eta oreka batera heltzea. Bai, nik antzeko zerbait galdetu nahi nuen, badakigu fikzioa dela, eta nik jakin nahi nuen zenbat zegoen improvisaziotik, zenbat zegoen ekarpen propioetatik. Un petit souci technique. Si puedes repetir Oui, de nuevo. excusez-moi. Bai, arazotxo tekniko bat. Bai, berriro mesedez. Bai, nik ere antzeko zerbait galdetu nahi nuen. Alegia, zenbat zen improvisazioa. Badirudi, ez zaiola ahotsa iristen? Bai, orain bai. Lasai. Badakigu fikzioa dela, baina nik ere alderdi improvisatuari buruz galdetu nahi nizuen, eta, bueno, erantzun duzu, aktorek improvisatzen dutela, baina esan duzunez, Michelek, bueno, errezitatu egiten zuen, hor bateko ezala ikasten zuen. Baina jakin nahi nuke, benetan, momentuan, bururatu zizkien gauzak filmean geratu diren, ala ez. Pena da, Jurebek prentxaurrekoetara ez etortzea zeberari galdetu nahi nien, baina, bueno, uste zuek ere galdetuko diozuela berari edo. Ia uste duzun Frantziako presidente on bat izango litzateken. Nik animatu nuen aurkeztera, ni naiz lagun hori, eza? Presidente etzarako bere burua aurkeztera animatu nahi nuena. Nahiago nuken aurrera jarraitu izan balu, berak bere ikuspegi propioa dauka, eta aztu dut interesgarra izan daitekela berari entzutea. Jendeak proposamen asko egiten ditu, eta Michelek ere badu bere iritzi propioa, eta nik uste dut interesgarria litzatekela entzutea. Bueno, asteburu batean zehar pentsatu zuen, eta gero esan zuen ez dute egingo, baina pena da, ze gobernuaz ere hitz egin da geunden, eta nahiko divertigarria izango zen gobernu hori. Nahiago nuke. Zearen desastrea, bueno, divertigarria izango zen, nahiko anarkikoa izango zen gobernu hori. Bai, filma nola egin genuen, xehetasunak ematea ez da erresa, ez da euskat gogoan jada. Zenbait unetan, filmaketa hasten da, 4 kamera erabiltzen ditugu, eta ez gara inoiz gelditzen, toma bakarra da zenbaitetan, askotan hala gertatu da. Azpiegitura horren interesa edo da etengabe filmean sartuta gaudela, ez dago etenik, ni ere bertan nago, denbora guztian, haiekin hizketan ari naiz, aktorekin ari gara, eta espazio bat sortzen saiatzen ari gara gu guztiok. Eta espazio horretan film bat egiten ari gara, eta badira zenbait baldintza bete behar direnak, baina benetako uneak atzematen saiatzen gara baita ere. Beraz, erabateko konfiantza bat egon behar du gure artean, beraiek nigan konfiantza erabateko izan behar dute, nire eskutan jartzeko. Zuzendaria naizen aldetik, eta zenbaitetan, sorpresak emango dizkiet nik ere, eta gero beraiek biek ere aurrera egin behar dute, elkar hartuta gauzak gehiagi arrazionalizatu gabe.
baizik eta sortzen diren egoera horietan konfiantzaz jokatu behar dute. Egia esan dudan bezala nasketa nahiko bitxia da, olako alkimia berezia sortzen da beraien artean. Eta horrela lan egiteak, bueno, bere berezitasunak ditu, alkimia berezia. Nola idazten da gidoi bat idazle batentzat, edo hobeto esan da, ez idazle batentzat, baizik eta protagonistetako bat idazlea dela dakigunean. Hori kontuan izan duzu, ala beste edozein gidoirekin bezala funtzionatzen duzu. Gero Sylvester Stallone buruz ere, galdetu nahi nizun. Beti Sylvester Stallone izan zen, buruan izan zenun pertsonaia, pertsona? Eskerrik asko. Michelen estatus profesionala filmaketan ari garenean dela baiketa edo film hau, egia esan, une horretan ez zait estatusik gehiegi ajola, baizik eta bere izaera, pertsona, bera filmean horrelakoa da, berez horrelakoa delako baita ere, bere izaera, bere sentiberatasuna, zeinen divertigarria den, berak eragiten dituen ondorioak, horixe da bera, hori da bere izaera, eta horrek egiten du filma, ez zaioa jola zein den bere estatusa, ez aktore, ez idazle moduan, eta horrekin jokatzea da divertigarriana. Etengabeko harremanak junetorriak sortzea, horixe da divertigarria eta interesgarria. Une jakin batean ez dakigu nori begira ari garen, apnea moduko egoera batean gaude, eta ez dakigu benetan hor ikusten ari garena edo ematen ari zaiguna benetakoa den ala irudimenezkoa. Beraz, idazlea den ala ez, horrek ez dit arazorik sortzen, ze naiz horretan oinarritzen ari. Adibidez, pentsatzen duanean Michelek testua irakurri behar zuela, bueno, hori ere etzen arazo izan. Egia esan, enun pentsatu ere egin. Txegagen kasuan, bueno, zuzenean ez diot eskatzen gidoiak irakurtzeko ere, horrelako begiratu bat ematen die, baina bere alde batera, albo batera uzten ditu. Alegia, konfiantza, elkarrengan konfiantza daukagu, nahikoa konfiantza daukagu elkarrengan, eta elkarrekin lan egiteko gogoa nagusitzen da. Eta hasierako sorkuntza egoera hori da, une hori da interesgarriana. Ez pentsatzea baizik eta sortzea, zerbait sortzea. Sylvester Stallone buruz. Gidoia idazten hasi nintzenean, hori izan zen buru etorri zitzetan lehen hitza. Aktorea gogoko dut, beti unkitu egiten ninduen Rocky ikusten unean, lehen Rocky ura ikusi nuenean, iruditzen zait film ederra dela, une bikainak daudela esango nuke. Bere elastikoarekin, bere kamisetarekin ikusten dugunean, bere jarrera horrekin ez da, eta neska ikusten zunean, bai, nik uste dute oso polita dela, oso unkigarria dela, ederra. Eta bai bera eta bai aktore emakumea oso onak dira. Eta beraz, hasiera-hasieratik buruan izan nuen, gogoan izan nuen pertsonaia hori. Eta orduan olako batean betzen du, eta zergatik ez? Txegarrek dio, bueno, laguna gara, elkar ezagutzen dugu, tira. Orduan negoziazioetan abiatu ginen. Ezin dugu esan zergatik etzen gugana etorri. Ramboren erdian zegon eta horregatik ezin izan zan etorri. Eta haren ordez bere bikoitza edo doblea da filmean agertzen dena. Eta horrek justifikatzen zuen Stallonek zioena, fisika kuantikora hurbiltzen ari garela. Alegia, doble hori, Stallonen Schrödinger bat modukoan, ikusten eta azkenean, benetazko Stallone eukitzea baino hobea izan zela, esango nuke. Bai, Silbirentzako galdera bat daukat, ekoizlearentzat. Mil esker, ekoizpen lan hau egiteagatik. Honako galdetu nahi nizuke. Film hau nahiko
originala da. Eta horrek ziurrenik arrisku bat ekarriko du. Antzeko filmak egin izan dira, bere burua interpretatuz eta baina ez da berdin atera izan. Beraz, esan nahi dute oso originala gelditu dela filma. Baina, arrisku horren berri galdetu nahi nizuke, ez dago arrisku bat, film bat bestearen atzetik gain hartzearena. Horrelako filmetaz ari garenean, bigarrena da Welbeckekin, ez da? Ez dakit lehenbizikoa ere zuk ekoiztu zenuen? Bai, modu ezberdinetan egin dugu ekoizpen lana. Lehenbiziko filma oso azkar egin genuen eta finanziazioa etzen klasikoa izan. Beraz, telebistarako egin genuen rola azkarrago lan egin genezaken. Inoiz ez da erraza Michel Houellebecq libre egotea. Beraz, momentuari etekin ateatzen saiatu ginen eta filmatzeko aprobetxatu. Finantzazioari daukien ez da nahiko folklorikoa izan zen dena. Bigarren film honetan ez da errazago izan, baina oraingoan bai zinemarako film bat sortu nahi genuen, ekoiztu nahi genuen, eta nahiko erraza izan da egia esan. Segituan konfiantza izan zuten gugan, antizipo bat izan genuen, txartelen salmentaren araberakoa, eta horri eskerra abiatu ginen. Eta gero Wild Bunch Check ere lagundu zigun. Guillaumekin gertatzen dena da azkar lan egiten dakiela eta beraz, hortan ere zorianekoa izan ginen, ez genitun milioika euro behar izan. Eta horregatik modu askeagoan lan egiteko modu izan dugu, ez da zaila izan beraz. Gainera, aktoreek joku horretan sartu nahi dute. Film horretan konibentzia hori elkarlan hori guztia zegoen. Bai, era honetako film honek norabide bakarrean funtzionatzen du. Hori da egiteko modu bakarra. Nik alde batetik Silviren konfiantza daukat, eta hori ezinbestekoa da, ze erabaki behar da horrelako film bat ekoiztea. Eta gero, Michel eta Gerarden konfiantzare behar da, ze haiek gabe elegoke filmerik. Beraz, ezinbestekoa da konfiantza harreman hori hasi eta buka. Eta horrelako proiektu batean, inork ezin du inor kanpoan utzi, ez Silvi, ez Neroni, ez aktoreak, Osea, denok konfiantza horren baitan gaude, gutako batek alde egin izan balu, elitzateke ezer geratuko. Ez zen ezer geratuko. Michelek eta Gerard garrizaguten zuten aldez aurretik eta zen nolako harremana sortu zen ben artean. Badakit formato berean lan egin duzula Michelekin eta baita Gerardekin, baina jakin nahi nuke bi pertsona horiekin lan egitea erraza izan ote zen batera zeudenean. Ez zuten elkar ezagutzen. Bai, behin nola parean tokatu ziren, baina ez zuten elkar ezagutzen. Beraz, zoragarria izan zen, beraiek elkartzeko modua egitea, ezta? Eta une hori filmatzea, hori kitzikagarria izan zen. Ze orduan, privilegio hori izango genuen, ezta? Biak hizketan ikustekoa, nahiz eta fikziotik abiatu behar izan, ez? Baina gune pertsonala horretara iristea, eta hor, konfidentziak entzutea, beste harrituta geratzen da, batak kontatzen dion horren aurrean. Ez dira latosoak ere. Bakoitzak bere izaera propioa dauka. Lata ematea?
adibidez, latematea da etengabe galderak egite, ez? Zerbait eskatzen diogunean zerbait egiteko, ez? Nik hoiekin ez dakit lan egiten, ez? Etengabe galderak egiten dituzten hoiekin, oso zaila zait egitea. Ez, hauek ez? Eskatzen zaiena egiten dute, eta hori izugarrizko privilegioa da. Izugarrizko pahotxa. Hori da paririk onena, paririk handiena, alegia aktorek zuri jarraitzea, etzarenean gai era bat esan nahi duzun hori azaltzeko, eta hala ere beraiek ulertzen dizute, eta elkarri lagunduz aurrera egiten dugu esplorazio horretan. Intimitatearen bilaketa horretan lan egiten dugu eta bilatzen gara. Hori danik ezagutu nahi duna. Tira, ez dira beraz astunak, horrek ez du esan nahi beti arraza denik beraiekin lan egitea. Ez da denbora, ez da esan nahi deno poziko ginenik, denbora osoan edo zoriontasuna aurkitu genuenik, ez, ikasi egin nahi genuen. Eta jakin nahi genuen denok une hoien bila gabiltzala, aurreikusi ezin ditezkeenak askotan, eta hoiek atzematen saiatu nahi genuena. Ez, zenuen esan nahi astunak zirenik, baizik eta, modu humoretsuan esatea, erraza zen, ala ez beraiekin lan egitea, baina, azaldu duzue, bai. Bai, simplea izan zen, eta ez zen simplea izan. Eta interesgarriena izan zen, bila ibili ginela, eta noski, bilaketa horretan zailtasunik sortu izan ez balitz, ez zuen intereserik izango. Bilaketa prozesu horrek, gutako bakoitzak ekarpen bat egin behar zuen, zerbait estimulantea aurkitu behar genuen aurrera egiteko, zerbait kitzikagarria, esploratze horretan, berriz ere, gauzak elkarrekin egitea, sortzea, eraikitzea, modurik zintzoenean edo justuena, bidezkoena egitea hori. Eta noski, zenbaitetan egongo ziren, ez dakit, zailtasunak, ez dakit, botilak, ustutzen diren botilak, edo horroak, edo, bizitzan gertatzen den bezala, ez da? Ez dugu epelkeriaz jakatu nahi, eta hemen ez dago epelkeriarik film honetan. 4 hilabete Vietnamen pasatu ditugu, eta filma egitea benetako esperientzia bat izan zela Vietnam baino, gehiago. Guillaumek azkar filmatzen du, hori esan duzue, eta jakin nahi nuen, momentu batzuetan denbora gehiago behar izan ote zenuten filmatzeko, hain zuzen ere, beraien izaera dela medio, eta bar. Eta behar bada horregatik gehiago luzatu ote zineten. Bestalde jakin nahi nuke, aurre ikusten duzun Michelekin edo Jagarekin berriz ere lan egitea aurre ikusten duzun edo pentsatuta daukazun. Atzerapenak? Ez, talasoterapia zentro horretan geunden denok, barruan sartuta, eta ni saiatzen naiz beti konfiantzazko jendearekin batera egoten, orduan edozein momentutan, gai ginen esateko, jarrai dezakegu pixka bate gehiago, gehiago luzatu gaitezke. Iraupenarena edo luzatzearena oso malgua zen, ez geneukan horlako ordutegi oso finko bat, ez geneukan mugarik denboraren aldetik, noski mugak egon bat zeuden, alegia iluntzen zuenean, orduan ezin genuen horrela jarraitu. Silbirekin oso modu malguan lan egin genuen, behin egitura martxan zegoenean. Michelekin film gehiago? Behar bada, bai zergatik ez? Behar bada 3. bat ere egingo dugu. Behar bada, ikusten baldin modu jendea gogotsu dagoela, zergatik ez. Baina, hori egingo bagenu, Silbirekin egingo genuke, eta Benua ez dugu aipatu, eta ura ere giltzarri izan da, ekoizpen ikuspegitik, Benua ere
talde honetako kide da. Beraz, Michelekin lanean jarraitzen baldin badut, edo berriro lan egiten baldin badut, talde bera hartuko dugu, koherentea izango litzateke, ze denok bat egiten dugu gure nahietan, eta erabakitzen baldin badugu aurrera egitea, denok batera egingo dugu, eta ikusiko dugu nora heltzen garen. Azken batean, desio komun horrek aramatza, ezta? Eta horregatik egiten ditugu era honetako filmak, desio bera partekatzen dugulako. Espero dut, beraz, berriz ere elkartzea. Galdera bat daukat. Aipatu duzun horrekin transizio egiten duena. Talaso, baiketaren ondoren dator, ari narratibari dagokionez, baina nik uste dute, beste Valley of Loveetik gertuago dagoela esango nukenik. Valley of Loveetik. Zure filmetan heriotzaz eta beste bizitza batetaz hitz egiten da. Eta heriotza beste film batzuetan esan bezala hor dago. Nola azaldu beraz desio hori, heriotzari buruzko hitz egiteko desio hori, baina beti ere bizitzari lotuta. Ze esaten duzu, pertsonek biziri jarraitzen dutela hil ondoren, horri buruz zerbait esango zenuke? Hori ez dute azaltzen, ideia horiek esploratzen saiatzen naiz, idazten ari naizen bitartean eta filmatzen ari naizen bitartean. Lehenbizi idatzi egin behar da, gero filmatu egin behar da, eta gero montajea egin behar da. Eta etengabeko mutazio bat dago, hasierako ideia hartatik abiatuta bukaeran jasotzen dugun horren artean. Une baten eta bestearen artean, jada beste leku batera joan naiz, zuzendari naizen aldetik. Baina naiz eta beste leku batean egon, hor ere jarraitzen dut. Ze film bakoitzak hurrengo bati bizitza emango dio, edo ari bati jarraitzen diogu. Eta horregatik, Talasok beste film bat ekarriko du. Silbik eta Benuak koiztu beharko dutenak, eta atzo ezagutu zutenak. Beraz, ordunaldi baten antzeko zerbait da, ez da, 9 hilabete horiek behar izan dira. Beraz, bai badago, gidoi bat, Talasoren gaia luzatzen duena. Eta hori ez dut azaltzen, hori sentitu egiten dut, sentitzen dudan zerbait da. Eta hemen desioaz ari gara zerbait idatzi nahi dugunean, hori oso zaila da azaltzen, bestela gezurra esango genuke. Ezin dut erantzunik eman. Ez dakidanean zer esan. Eta ez dakidala esaten duenean zintzo ari naiz. Egia esaten ari naiz. Jakingo banu, behar bada geldituko nintzateke eta beste erabateko filmak egitera abiatuko nintzateke edo beste relato modu bat aukeratuko nuke. Azkena? Ikusentzulek ez dute erabaki azkenekoa direnik, ez da? Zuk erabakitzen duzu azkenekoa denik? Ez dakit. Txantxetan ari da. Humore berezia dauka. Nik protagonistei buruz galdetu nahiko nuke, ez dira edonor, eta ere gutxiago Frantzian, iritzien mailak dira, eta publikoki posizio bat adierazten dute, eta horrek eztabaida ekartzen du, alde edo kontra, eztabaidatuak dira, eta erakarri egiten dute jendea. Eta horregatik une batean, film edo ez film honetan, bezero bat hurbiltzen zaizkie eta esaten diezuek Frantzia lotsagarri uzten duzue, eta orduan, horri buruz zerbait esatean nahiko nuke. Zenbaitek horixe sentituko dute, ez da, lotsagarri uzten dutela Frantzia.
guk elkarrizketa bat egin genuen, Gerard eta Michel elkarrizketatu nituen, ze Michelek alako batean erabaki zuen kazetariei ez erantzuteko. Bueno, nik horregatik erantzuten diete, horregatik naiz ni. Orduan galdetu nien, zuek, ze pentsatzen duzue Frantzia lotxagarri usten duzuela esaten zuen? Zuek horrela ikusten duzue zuen burua? Frantzia lotxagarri usten duzue? Berai galdetu nien, beraz. Batak zein besteak, esan zuten, baietz. Iarro, ezta? Iarro zeuden Frantziaren lotxarako egotea beraieko hor. Provokatzaileak dira, baina modu oso ezberdina daukate provokatzeko. Modu bat oso hausnartutakoa da, eta beste bat oso espontanea, haukakazar bada, etengabeari da, ez hori esaten, hori Gerard da. Michel berriz, hausnarketatik abiatzen da, eta orduan, denbora askoan pentsatu eta gero, orduan bai esango luke, bai, hori kakazar bat da, baina, nik uste dut, nahiko arro zeudela, ez? Pentsatuta norbaitek hori esan zezakela, alegia, zuek lotxara egiten duzue Frantzian. Eta horretan, bai, erantzun zaket haien izenean, ze horixe da, beraien, horixe izan zen haien erantzuna. Zerbait erantzun nahiko zenuke? Ez? Nik ere elkarrizketa hori aipatzeko asmoa neukan. Bai, nik uste dut nahiko arro zeudela, bai, hori esan genienean. Michel oso pozik zegoen. Ni benetan pozik nago Gerard dagoelako, existitzen delako. Ze berak izaten dituen gauzak entzuten dituaren oso lasek gelditzen naiz, ni horratzean, ez da. Depardieu dagoen bitartean, berdintzaio guk zer esan, ez da. Bai, zerbait erantzine baduzue, ez dakit galdera gehiago dauden. Bai, denbora gehiago hartu nahi baduzu, ez dago arazorik. Une question toute courte. Bai, oso laburra da nire galdera. Zure filmetara itzuliko naiz baiketara eta honetara. Egia da, edaten dutenean, benetan ari dira edaten? Baiketa filmatu genuenean alkohol pilo egon zen bertan. 3 otordu daude, eta horietako bakoitzan 2 ordu eta erdi hartu genituen, afaltzen. Eta nik genuen mozten. Alegia, afari bakoitza pelikula bat izan zitekeen. Eta maian sartzen ziren bakoitzean, bazten ziren aperitibo batekin, gero bazkalo egiten zuten, eta gero, noski, ordurako asko edana genuen, askoz alkohol gehiago egon zen baiketaren filmean. Talasoterapia honetan, moderatuago zeuden, ez zuten apenas jaten, ez da, airea, besterik ez, eta gainera ezin zuten alkoholik edan, beraz. Eta Michel ezkondu berria zegoen, gainera behar bada, bere jarrera beste bat zen, ez? Inoiz etzen aurre ikusten besterik gabe edatea. Gauzak etortzen diren modun hartzen ditut. Eta momentu jakin batean Gerard edo Michelek esaten bani badu, harrituta nago, edan egiten dute. Edo errein nahi bat dute, erre egiten dute. Dana oso modu naturalean egiten dugu, inor behartu gabe eta ezer eragotzik gabe. Baina egia da alkohol gutxiago egon dela film honetan aurrekoan baino. Talasoterapia zentroari buruz galdetu nahi zuen, zuentzako utzi zizueten edo inguru bat zuentzako zen eta beste bat publikoarentzat? Nola funtzionatu zuen horrek? Bai, guretzako utzi zuten. Bezerok ere bat zeuden eta bertako langileak ere filmean sartu ziren, lagundu ziguten. Esan bezala, txertatu egin genituen, filmean txertatu egin genituen. Bertan lan egiten dutenek aktore lana egin zuten, beraien ezagutza probestu genuen filmean txertatzeko. Erabaki zuten interpretatzea.
Eta Gerardek etengabe esaten zuen, baina hori ezin dugu esan. Bai, noski bai, ez komedia bada. Ja, baina tira, baina geu gara, naiz eta komedia bat izan, gu gara. Bueno, segiterakoan, horrelako une bereziak gertatzen ziren. Halako batean, zuzendaria eta langileak bertan egongo ziren saio bat, proiekzio bat antolatu genuen, autobus etorri ziren, eta denako oso pozik egon ziren. Baina filmaketan zehar, beraiek konturatzen ziren, oso modu harinean ari ginela, eta ez genuela erretratu katastrofiko bat egin nahi, baina zorioneko izan ginen. Pentsa, justu Gabon aurretik ez da normala hain modua deitsuan lan egitea gurekin. Talasoterapia zentroa beste pertsonaia bat da. Eta gainera horren barruan dago bertako langileria, bertako langileak beste parte bat dira. Dekoratu bat da, ez da? Hasieran ez geunden ziur horrelako leku bat aurkituko genuenik. Ni pentsatu nuen talasoterapia zentro bat izan behar zuela, baino hori ez egon bermatuta. Eta egia esan oso ondo hartu gintuzten, oso atseginak izan ziren, oso zentzilloak, oso xumetana, oso modu naturalean gertatu zen. Zenbaitetan behartu egin behar izaten dira gauzak, baina hemen ez zen ala izan. Dana, oso erraz gertatu zen. Arazorik gabe bat ere. Ez dakit ados zauden, baina nik uste dute nahiko azkar egin beharrak, proiektu hauek, esan nahi du energia asko sortzen dela, eta ez dagoela denborarik arazoetarako ere, luzeagoa dien beste proiektu batzuetan arazoak sortzen dira, baina hemen aurrera egin behar genuen eta gauzei erantzun bat eman behar zaien irten bide bat, eta orduan azkar batean pasatzen ginen gauza batetik bestera. Edo esango nuke horrek filmak eta bera erraztu egiten duela zenbaitetan. Naiko? Bai? Zerbait erantzi nahi duzue? Denbora baldin badaukagu, berdin zaite hizketan jarraitzea horretara etorri gara. Zuekin hitz egitera etorri gara, bestela zertara. Baina nik uste nahikoa dela, ez? Bai, nahikoa da. Bai, aldegin nahiko duzu, ez da? Joni behar duzu, ez da? Joni egin nahi duzue. Bai, hemen kazetariak beti oso okupatuta egoten dira, solanpetuta, plazera izan da, zuek hemen egotea, mila esker etortzeagatik eta zorte on filmerekin. Eskerrik asko.